Maurice Ravelen bolero berezia Donibane Loizunen ostiral honetan 150 urte bete dira musikaria ziburun sortu zela. Hainitzek miresten dute biziki. Maurice Ravel niretzat da Ipar Euskal Herriko konpositore handiena eta Euskal Herriko konpositore handiena nire ustez. Egia da biolinarentzat ez duela konzertorik idatzi bereziki, baina alere pieza oso ederrak idatzi ditu, Tzigan, gero badugu ere laukote oso eder bat, hirukote bat, beraz biolinarentzat ere gauza biziki ederrak idatzi ditu. Musikari oberenetakoa mundu mailan, Holanda estiloko etxeuntan sortu zen, 1875 martxoaren 7an, ama euskalduna zuen ziburutarra eta aita suitzarra. Ravel oso, aurzala, berehala Euskal Herritik alde egin zuen Parisera, ezta. Eta hala eta guztiz, bere bizitza guztia bere euskaldunetzat hartzen zuen bere burua. Hau da, berak aitortza ematen du euskalduna dela. Ama hizkuntza euskara zuen eta menperatzen zuen, erabili ere bai zenbait gutunetan 700 musu guzieri bezalako erranaldiekin eman dezagun. Kurioso da, Ravelek nola lortzen duen bai klasizismoa, 18. edo 19. mendeko klasizismoa lotu 20. mendeko aurrerakoi ziren molde berriarekin. Jazza adibidez asko gustatzen zitzaion, beste kulturetako Afrika kulturak edo beste kulturak edo asko interesatzen zitzaizkion eta orduan oso irekia zen. Egia da, erraiten da, kompositore frantsesek badutela olako kolore berezi bat eta baina Ravelek eraman dio harima berezi bat kolore hori, beraz kolore oso fina eta tindu bat bezala, akuarela bat bezala, eta berak eraman dio harima harima bat atsemaiten dut. Bere musika beti bai fina, naturari lotua eta beti badu alaitasuna bere tristezian. Maurice Ravelek euskara zekiela eta euskal kultura musikari dagokionez ere zenbait keinu daudela bere obran. Musikan badira gauza asko batzutan justu sekretuak bezala azaltzen ditu. Adibidez bere piano konzertoan, hastapenean 7 bat deitu zuen konzertu hori, orain ez da gehiagola deitzen. Baina Euskal Herriko titulua, panderoa erabiltzen du, piccolo flautarekin ere iduritzen du txirula ari zaigula, horako temak erabiltzen ditu, eta guk egiten dugun musikan hor hirukotearekin, zeruko hiru txori polit deitzen dugu hemengo pieza bat, beraz Euskal Herriko titulu batekin, eta bere hirukotean ere 8koaren erritmoa atxemaiten dugu, beraz badira olako sekretu tikiak zabaltzen ditu, baina esti. Berez, Aita Donostiak berari eskatu zion, bere klaseak berari jasotzeko edo Ravelengandik jasotzeko. Ravelek esan zion denborarik ez zaukala. Eta kontaktuan jarri zion bere irakaslearekin, eta bere Ravelen irakaslea izan zen baita Aita Donostiaren irakaslea. Beraz, lotura hori ere importantea da. Harremanak eren Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin eta kontzertu bereziak Donostian ere begira. Ravel beti izango da klasikoa, baina baita ere berria. Nire kompositore maiteenetariko bat da. Artista sortu zela 150 urte betetzen diren egun berean, zigilu berezi hau argitaratu du Frantziako postaetxeak. Eta orain urte osoan hamarnaka ekitaldi ospatuko dituzte aretoetan eta baita ziburuko eskoletan eman dezagun Maurice Ravel etxeuntan sortu zen musikaria ohoratzeko.